Hau, ekipo, gaur egunien goiko gorputzarrak landuko ditugu. Indar ariketak. Hortarako, material ezberdina erabiliko. Batetik, mankuerna. Bestetik, goma. Beste goma mota bat. Jakin da danok ez dugula material espezifikoa goiko gorputzarra indartzeko, aukeran liburuak edo beste zela baiteko materiala pixkat egokitu aldana eskuetara. Beti be, pixua egokitzeko zeuen gaitxasunera, bale? Hasteko, beroketa bi ariketa, sorbaldak berotzeko. Aurrerantz eta atzerantz. Bigarrena, bueno, ostien, indar ariketekin jarraitzuko. Ariketa bakoitzien 10 errepikapen. Eta ariketa bakoitzan artien 10 segunduko atzeera. Kontuan aukin ja, danok ez dugula material espezifikoa aukingo, liburuekin indartuko gaurko saioen bezuen. Bat. Bi. Hiru. Sentadilla erdi batekin. Lau. Bost. Gaurkoa hau da dana. Beti bezala aipatutakoa. Ariketa guztiak behin, birritan, hirutan edo lautan errepikatu. Hau da, serie bat, bi, hiru eta lau. Serien artean, minutu bateko atsedena. Ados? Hau, ekipo, segilarien.